Badirudi inoiz baino urrutirago ailegatu dela, euskarazko espresio bidea, halako batean egiten dugu topo zerekin eta adibidez, indize batzuen arabera, demagun hizkuntzaren erabilera bera doa. Oin da momentua beretan galetzeko botila erdi utxik, erdi beteta ote dagoen. Hori da abia puntu bat, duguruan, badira beste abia puntu batzuk, elkarrizketatuen hautaketan, adibidez, horregatik jartzen duenen zerkuntzaren profesional autonomoak, hori hitz garrantzitsu badela. Ez dakit, Ander Lipus, seguruenik ezagutzen duen jente askorentzat izan daiteke munduko tikorik bohemioena, baina liburu honetan ez dago horregatik, liburu honetan dago norabait enpresario teatral bat dela. Horrekin nahi dut esan baita ere, seguruenik azken urteotan teorizazio mailan loraldi bat izan dugula, seguruenik unibertsitate girotik etorrita, teorikoak direnen partez, eta hori oso interesgarria da, beste, mundu mailan dabiltzan teorizazio horietaz ere jabe gaitezen. Baina, liburu honetan bilatu dena da, hain zuzen ere, kontrakoa. Ez kontrakoa, ere badaude teorizatzaile horien berri dutenak, ez dakit edo etxarte bat, Krakeko ordezkari gisa.